Maialen, orain euskarari buruz hitz egiten jarraitu behar dugu, Itanoa indartzeko, Itanoa suspertzeko Azkoitian badelako oso proiektu ederra eta 3 lagun etorri zarete. Biba Mari Jose Arregi, Aintzane Agirrebena eta Xabier Eizagirre. Arratsaldeon hirukote ongi etorri. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Mari Jose, zu Azkoitiko udaleko euskara zinegotzia, zara? Bai. Noiz hasi zenuten Azkoitiko udalean Itanoaren erabilera aztertzeko prozesua? Bueno, hasiera izan zen 2020an. Hor hasi ginen pixka bat, herritarran artean bazegoen olako kezka bat, naiz eta Itanoa erabili asko lagunen artean, emakumen artean behintzet galtzen aizan sentsazio hori zegoen. Orduen, jake euskerako gauza bultzatzeko gauden hor, badaukagu horrelako foro bate, euskera maila, eta gai hau mailan jarri zen, eta pentsatu genuen zerbait egitea. Horren arira Ike izan lantaldea sortu zen. Hori da. Plazaratu genduen, zen nahi genduen, eta hor ikusi genduen pixka bat, ze jende zegoen sensibilizatuta gai hau mailan jarri eta lanean hasteko, ez? Gaztetxo batzuk etorri ziren, Xabier gertura zan, Aintzan ere bai, eta euskerako zerbitzutiken, elkarren artien landu genduen, eta pentsatu genuen, hilero pixkenaka elkartu eta proiektu bat ateatze genduen eta nundiken abiatu. Hori lantzen jardun genduen. Eta hortik hasi ginen pixka bat lantzen. Lehenengo gaia bezala, pentsatu genduen, bintzet plazaratzeko ze egin lehikeu. Zerbait pixkat harrigarria zen momentu hartan, baina, pentsatu genuen aukera polita izango zala, bertso saio bat antolatzea, baina Itanoz. Bai, hori entzuna zaigu, bertso saio hori. Egia da, nik olako batean bota nuen da erronka potol xamarra zan. Horretarako, joan ginen eta elkartu ginen Erniarraitz bertso eskola Azkoitikoa, beraiek egon ginen eta jarri genuen mailan, ze iruditzen, eta laguntzeko preste ongo zinekete, eta baina egia esan kontu neuki berdezute, ez da hola inbeste jende, holtza geina igo, eta hortarako gai denek. Itanoz bertso saio bat egiteko prestengo egongo denik. Baina hortik hasi ginen, hoxe izan zen lehena, eta beak lagunduta, egia esan lehenengo Andoni gaina, presta agertu zen, eta beste askore baina, esan lehenengo urtetik lau etorri ziren, eta aurte bintzen laugarrena egin dugu. Eta Badiardugu elkarteko kideekin ere jarri zineten harremanetan, Aintzane? Zu Badiardugu elkarteko kidea zara, zer da zehazki udalak eskatu zizuena? Hori hasiera batean lehenengo eskaera izan zen, elkarrizketak egitea, guk ahotsak puntos proiektua Euskal Herriko ahotsak dakagunez martxan, metodologia hori erabilita herritarrak elkarrizketatzea ika jasotzeko, eta ikan inguruko kontuak jasotzeko iturak eta zeintzuk izan diran. Eta hori izan zen lehenengo lana eskatu ziguna udalak egiteko, elkarrizketak 10-11 elkarrizketa edo egin ziren herrian, ika jasotzeko. Eta ahotsak.eus webunean daude denak Ike izanek badauka bere proiektua, ahotsak barruan, eta bertan daude katalogatuta elkarrizketa guztiak. Eta gero elkarrizketak landu ostean, ikusentzunezko labur bat ere egin zen, pixkat ondorioekin, edo, kasu honetan pixkat nokaren galerakin lotuta, bideotxo bat egin zen, YouTubeen ikusgai dagoena. Eta gero, hori hasieran, proiektuaren hasieran izan zen, 2021 batean edo, eta gero adibidez aurten eskatu digute, Badiardugu Euskara Elkarteak bazeukan inkesta bat eginda, Euskal Herri mailakoa, Itanoan egoera zein dan jakiteko, 4.000 erantzunetik gora jaso ziren hor, baina erantzun gehien eman zituen, azkoitiarrak izan ziren erantzun gehien eman zutenak, eta hori ikusita udalak eskatu zigun datuen ustuketa egitea, eta herritarrek ze pertzepzio zeukaten Itanoan inguruan aztertzea, eta lantxo bat eginda, eta hori ere sarean dago ikusgai, nahi dunak emaitzak ikusi.
eta proiektua hazten eta garatzen joan da, eta ekimen gehiago ere egin dituzu, eta artean Xabierrek eskuartean daukan hori Itanoari buruzko eskuliburu bat, ez da? Bai, bueno, eskuliburu horrek izan zuen lehenengo, alako aldaba jotze bat edo, txuletatxoa edo esaten dio gura. Geldi eduki, kamara karrapatuko du, zula sai. Horrela. Hori da. Eta, bueno, aurrez bagenekien beste herri batzuetan dari ziela, batez ere Oñeti, eta, bueno, han egiten ari zen zenbait ekimen edo, egokiak iruditu zitzaizkigun, taldean planteatu eta horrekin aurrera jo genuen, eta, bueno, ondoren etorri zen, herri horietan bezalaxe, Hartzun eta Oñetin bezalaxe, liburuxka hau. Ike poltsikun. Ike poltsikun, bai. Askoitiko Ike poltsikun, bai. Askoitiko hitza berez ala da, Ike. Beste hitz askokin bezala, antxintxike eta txistuke bezala Ike eta zuke. Eta, bueno, hau osatzea jo genuen, ez? Da hortako, lantaldien laguntza izan nuen, beste hainbat informatzaile ere bai, batzuek idatzi, beste batzuek ahoz, eta bazen Askoitiar bat ere, Pedro Irizar, dela urte batzuk hiltzena, Askoitiko aditza jasotzen zuena, batez ere laguntzailea. Trinkoak eta falta ziren, erdia falta zen, baina trinkoaketan zeuden, da orduan batzu eta beste laguntzarekin liburuxkau. Ezaugarri batzu badituenek, dago Ike, baina paragrafo batetik bestera, batean mutile zuzenduta eta bestean neska zuzenduta, toka eta noka. Eta lehentasuna emanez, betire hori ikusten dugulako, egoera larriagoan, okerragoan dagoela noka, Azkoitian, nesken arteko Ika, orduan lehentasuna emanez, ikusteko orduan ere lehenengo beti neska edo nokako formari. Aizan lehenago beti urrenkeraz aizak baino. Eta 40 bat urtean alderantzizkoa ikusten eta paredikatzen jardun izan dugu. Beti ere mutilarena eta toka azaldu eta bestea beti apaltxeago eta bigarren maila batean ibili izan dugu askotan. Bueno, ideia hori pixkat badago hemen. Eta DBH-ko ikasleentzat ikastaroak ere antolatu dira, ezta? Bai, DBH-ko bi zeatan, irakastegitan, bat Azkoitia BH eta institutoan eta Floria Salestar ikastetxean bietan, aukera, zuzendaritzak eta hobetsi zutelako eta gu prest, ibili naiz bi urtetan, eta 300 bat, Azkoitiar gazte, 14-16 urte bitarteko, ezautzeko eta haiek, bizkat, Iken trebatzeko aukera izan dut. Eta, bigarren urte baten aukera mantzaia, beste pare bat saio egiteko, pare bat ordutxo, aurreko urteko 7 saion ondoren. Orduan, 7 saio, DBH Irun, 2 saio, DBH Laun, azkenean 9 ordu bat, bada, ezerrez baino, hobe. Aritzarete Azkoitia alde horretan Itanoa suspertu nahian ekintza ezberdinak egiten, adibidez, telefonorako aplikazio bat ere, bai, Mari Jose? APAI, izenekoa. Bai, APAI. Bueno, nik uste, oso polita, uste horren asalpena ondona beak emango dula, baina bai, gauze bat nahi nuke esan, hasierako proiektuen, aipatu dut nola lehenengo hasi ginen bertso saio horrekin, baina horren aurretiken biztaratzeko ze proiektu dan eta jendeak ezagutzeko egintzan logotipo lehiaketa. Hori izen zen gure lehenengo asalpena eman genduna. Hortiken, baina Azkoitiar batek ateazun, eta guk ezagutze dugun gaur egungo logoak eta horrek irabazizun eta beti logo horrekin jutege aurrea, gurekin nik uste Ike izan proiektu horrek oso ondo izlatzeuna. Hoxe nahi nuen komentatu. Eta APAI aplikazioa? Hori da, Xaberrak esan duen moduan, beste herri batzutan ere Itanoa bultzatzeko interesa dago azken urteetan, eta Oñati izan da herri bat nahiko fuerte ibilidana hortan, lan hortan, Ika bultzatzeko lan hortan, eta sortu zen APAI Badiardugu elkarteak, Kodezintaz enpresan laguntzakin sortu gendun APAI aplikazioa, eta gero hasiera batean Oñatirako sortu zen, euskara batuko modulua edo euskara batuko atala gehitu zitzaion gero, eta junda beste herri batzuetan gehitzen baita ere beste herri batzutakoa, eta aurten Azkoitiko udalak eskatu zigun Azkoitiko APAI egitea,
Eta, bueno, hori, azkenean aurten osatu da, horretarako erabili da Xabierrek prestatutako liburuzka oinarri bezala, azkenean apain ere, adiztaulak eta dana dago sartuta, ez? Antolaketa, aplikazioan antelaketa da, bueno, helburua esaten dugu 5 astean ikastea. Bai. Bueno, Helburu potoloa da. Eta modu, jolaseran edo modu divertigarri batean, ez? Orduan, hori, 5 aste bakoitza maila bat da, esango dugu, eta egun bakoitzean ikasgai bat dago. Orduan, aplikazioa jaizten denean, lehenengo egunean irekiko zaigo lehenengo ikasgaia, azalpen batzu daude ikasgai horretan, batzutan teoria hutsa izango da, baina normalean adiztaula bat egongo da. Eta ikasgai horrek gero lagungarri dauzka askotan adibideak, irudibidez agertzen direnak, edo kasu batzuetan ikusentzunezkoak ere bai. Lehen aipatu dute elkarrizketak egin genituela, Azkoitian herritarrei, elkarrizketa horiek baliatuta, bideotxo batzuk daude adibide moduan lagungarri direnak. Eta gero partidak daude. Azalpenak eta irakurrita gero. Jolaserako. Hori da, partida jolaserako. Batzutan 2 partida edo 3 edo aldatu egiten da batetik bestera eta galderak zuzen erantzunez gero, hurrengo egunean beste ikasgai bat irekitzen da. Ezin dira egin 2 ikasgai egun berean. Egunean ikasgai bat. Eta helburua da, 35 egunean, ika ikastea, bai. Azken batean da, ikaren oinarriak jasotzeko modu da, eta era pixkat arinean edo izan gabe liburu bat hartu eta benga hau ikasi, pixka bat hori, entretenigarri izan dadila eta hori da helburua, bai. Hirukote, guk orain aurrera jarraitu behar dugu, eskerrik asko benetan etortzeagatik, Azkoitian sekulako lan egiten ari zarete, Itanoa suspertzeko, eta hemen dena behar da, dena dago ondo, eta bejonda izuela. Mari Josea, Intzan eta Xabier, eskerrik asko. Eskerrik asko. Ondo segi. Mila esker beretan, mila esker.